21 urte dira Euskal Autonomia Erkidegoan nazioarteko immigrazioa jasotzen ari garela, eta 20 urte hauetan hezkuntza sistemak jaso ditu familia etorkinen seme-alabak. Eta euskera irakasten egon diran profesionalak gonbidatu ditugu gaur hona, eskolako zuzendariak, berritzegunetan aholkulari lanetan ibili direnak, materiala sortzen, eta hizkuntzaren didaktikan, teoriaren bueltan lanean aritu direnak. Eta hortaz gain, gazteak, familia horien seme-alabak, ikasle izan direnak hezkuntza sisteman beraien esperientziaren berri emon zezaten. Ikasle horiek arrakasta izan dezaten ze egin behar dugu ikastetxeetan. Eta horretarako hizkuntzen didaktika eta metodologia oso importanteak dira. Orduan, horiek izan dira nolabait ardatzak nire aurkezpena egiteko. 22 urte dauzket, 6 urtekin etorri nintzen askotxire, eta 15 urte damazkit ja Euskal Herrixen. Azkenengo urte hauetan pertsona askok hartu parte nik euskeria hain ondoteko, pertsona asko, instrumento askok eta batiz bat goue.